eskerrak emateko zuen lana urretsun aurkeztea, digan. Hemen dauden eginak zirurre zautuko dutela, zautuko zaituztela zuek eta zuen lana nire nio asko zer dugu behar. Eta besterik gara, urtzeko plazoran dugu da da, zuek bertan egitea. Eta nola nik beti eskatzen dutena, zuen bertan egon da, fizikoki eta personalki, ba, zuen lanaren labor bat edo egin ezak zuen gero jende lako etxatu ezela zuen jendean zuen labetzeko, komentatzeko, erakustela, eta proiektu bezala gehien lan dut duguna da elkarlana, izan da hau, eta hori, ataloiek elkarlaneko. Eta gero bakoitzak erku du asozio bat, hori honen lan da, eta beste hori nerea. Eta bueno, gehien lan izan duguna ba hori, koloren beharra da, hori. Kalun honeko grisak dutzen nahi geha, beti lanioa gaien dugu. Eta gero, ba, materialekin hitzik erakoan ere, ba, ceramikak ematen dugu gero hori, kolorea da, ipintzea, gure bizitzan edo gure inguruan, eta guretzako oso garrantzia da. Ba, eta du izena zupristin, hori, ba, zupristintzeko pixikak, kolorea da.